Asko eta asko dira jaioterria utzi eta bizitza berri bat hasi dutenak beste herrialde batean. Istorio, amets eta erronka ezberdinak dituzte guztiek eta debagoiena etxe bihurtu duten atzerritarren testigantzak jasoko ditugu handiko natartean. Gaurko atalean Gladys Kali dugu protagonista. Peruko Hilo hirian jaio zen eta zenbait urtez Liman bizi ostean 2008an joan zen Galiziara. Urtebete geroago Eibarrera eta 2021an etorri zen Bergarara. Hemen osatu du familia eta Bergara bere etxe bihurtu dela dio. Ni Gladys Kali López naiz. Hilon jaio nintzen Perukoa naiz. 1983 urtean jaio nintzen. 2021an etorri nintzen Bergarara. Mendira joatea, Eibarrera gozaltzera joatea nire lagunekin, Perura bidaiatzea nire familia eta lagunak bizitatzea, barazkiak landatzea eta sudokuak betetzea gustatzen zait. Eta kirola egitea naiz eta ez eduki denborarik. Lehenengo maitasunagatik etorri nintzen. Bueno, nire senarra Bergarakoa delako. Gustatzen zait alde zaharra, giro ona eta paisaia ederra da. Hori gustatzen zait. Bai, 2012an euskaltegira joan nintzen. Euskara ikastera orduan 2 urte besterik ez zituen, nire alabari irakasteko asmoz. Hala ere, azkenean beraz irakatsi dit niri. Ez da hizkuntza erraza, baina interes handiz ari naiz ikasten. Alde zaharra eta museora ere bai, oso polita da barruan. Eta Mendira, San Martzial, Gorla, hori paisaia gustatzen zain.